Jendarte osoari egiten diogu parte hartzeko gonbidapena, kolore politiko eta identitarioetatik harago. Izan ere, bakea herritarren gehiengoaren irrika da. Behin betiko bake integral eta demokratiko bat soilik herritarren parte hartzearekin izango da posible. Euskal Herritarrok bake eta normalizazio politikoko agertoki bat nahi dugu. Guztion norbanako eskubide zein eskubide kolektibo guztiak errespetatuak izango diren egoera. Bai giza eskubideak, bai eskubide politiko eta sozialak. Herritar gisa, gure herrira bakea eta normalizazioa ekarriko duen prozesuan gure parte hartzea aldarrikatzen dugu. Ezin diogu bide honetan parte hartzeko dugun eskubide eta betebeharrari muzin egin. Bakean izango den Euskal Herria normalizatu bati atea irekiko dion giltza izan nahi dugu. Honakoa da Gernikako akordioak Euskal jendarteari eskaintzen dion bakea. Integrala, gatazka politikoaren ezaugarri guztia kontuan hartu eta erantzuna ematen dielako. Demokratikoa, pertsona guztien eskubideekiko errespetuan eta akordioan oinarritzen delako. Galtzailei gabeko bakea, irabazle bakarra dagoelako, Euskal jendartea. Premisa horietatik 3 helburu nagusi lortu nahi ditugu. Indarkeria guztien behin betiko desaktibazioa eta biktima guztien errekonozimendua. Euskal preso politikoen egoeraren hobetzea. Eta aukera politiko guztien legeztatzea. Gure helburuak argi dauzkagu eta era berean Gernikako akordioaren edukiak era majoritarioaren bere egiten dituen Euskal jendartearen babesa dugunaren jakitun gara. Horregatik, ez gara errepikatzea nekatzen. Jendartearen parte hartzen masiboaren bidez lortu nahi ditugu gure helburuak. Jendartearen eskutik iritzi asmo dugu orain arte iritzi eskaren esparru politiko, sozial eta sindikaletara. Euskal Herriko, Estatu Espainiarreko eta Europa Batasuneko arlo instituzionalen aritu ahal izateko. Gernikako akordioak egiten duen bake eta normalizazio proposamena da Euskal gatazka politikoaren behin betiko aterabideari eusteko egun mailan gainean dagoen proposamen bakarra. Era berean, bere edukia jendartearen xedeekin bat datozela derezo. Horregatik, hasi dugun era berean amaitu nahi dugu interbentzio hau. Orain artean itxirik egon diren ateak zabalduko dituen giltzan bihurtzeko deia luzatuz Euskal jendarteari. Orain guztion ahaleginaz zeharkatuko ditugun ateak. Bakearen, normalizazioaren eta pertsona ororen giza eskubide eta eskubide politikoen errespetu osoaren ateak. Bake eta normalizazio egoera batean izango den Euskal Herri bat xede duen pertsona orori dei egiten diogu prozesuari bere ekarpena egin diezaion. Datorren larunbatean, arratsaldeko 5:00 Bilboko La Casilan.